Kaixo lagunok, hemen gaude, Orokietan, Basaburuako mailaran, eta Orokieta 35 biztanle ditu, gutxi gora bera. Hori da. Hori da. Eta Eliza ezagutzera goaz. Opa txakurra! Mira, ahí, en serio. El año 89, el 2 de julio. Ai, eta urrar buruta dena. Hemen herriko plazan arki dezakegu monolito bat. Hain zuzen ere hemen aurreneko aldiz Gurutze Gorriak parte hartu baizun batalla batean, Gorokietako batalla. Izugarrizko bigarren karlistadan, izugarrizko frakaso izan duzan, karlistek galdu zuen batalla eta izugarrizko desastrea dituzen, Orokietako desastrea, eta hemen agertzen da. Espainiako Gurutze Gorriak bere sorreraren 125. urte hurrenean Orokietako ekintzan parte hartu zuten erakundeko voluntarioen omenez 1989ko uztaia. Batalla izan duzan 5 de mayo del año 1872. Que fue una falta de desventura. En casa del que jura, no faltará desventura. San Tiburcio parrokian gaude. Hau da, parrokia, kanpoko itxure ederra, ez da, harri ederra, berezia, harria. 16. mendekoa. Eta gure dermioan bi ditugu, San Tiburcio. Hau, eta Leitza hondikoa, eta Nafarroan, baita ere, Zumbilan, bada San Tiburcio. 3 San Tiburcio, Nafarroko Eliz barrutian dakigunez. Eta hemen dago, Eliz ederra, kanpotik eta barrutik ere bai ikusiko gozu ez zein ederra. Hementxe ditugun santuk. Aldare nagusiaren atzean, San Tiburcio, Ama Birjina eta Jesus bihotza, eta goian oso marrazki polita San Tiburzion martiritza agertzen diguna. Beraz, oso sentziloa. Gero, badago hemen, esan genezake apezaren ikuspegitik eskuinetara, eta Elizaren ikuspegitik ezkerretara badago aldare barroko bat. Eta bertan agertzen zaigu Santa Barbara eta goian oker ez bagaude behintzat Santo Domingo Guzmangoa bere txakurtxoa eta guzti. Eta hauxe izango litzateke hemengo aldarea. Hemen beste alden San Jose dugu, Jesus gurutzean, taila nahiko ona, eta hemen dugu baita ere konfesionario bat. Nahiko kompletoa esan genezake. Bi aldetatik konfesatu daitekena. Harria bizten dago eta kalbarioak ere agerian. Oso esan genezake txukun dago eliza. Zorua ere dena egurrezkoa oso ongi jarria. Eta atzean beste konfesionario bat, albokoa bezalakoa, eta Bataio Pontea. Eta Bataio Pontearen ondoan, badegu ere hemen, Ama Birjinaren iruditxo bat, Errosarioko Ama Birjinana. Gure zonaldean askotan, eliz gehienetan esan dezakegu, agertzen dena. Hola! Kaixo! Holan, hau da Orokietako auzo bat, Saldizko bidean dago. Eta nitxe gaur elurreta dena badegu eta besterik gabe, hola ere izautzeko. Ai! Hau da lehengo Olazarra. Honek ematen dio izena auzoari. Olazar honek.
Eta ona kanpo santua, hemen dugu kanpo santua. Hementxe dena elurtuta, kanpo santua. Bueno. Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua lucea Teis, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater noster. Gure aita. Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Eman iguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez Ez duten. duten talde eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Errukitzea. Eta barkatzea daukizun Jainko jauna eman oroketako hildako guztiei, pakea eta argia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bueno, agur lagunak. Agur orokieta. Beste bat arte, beste bat arte. Aquello es la Ostama.